Kultura eta hezkuntzako aurrekontuak nola prestatu ditugun edo zein da gure proposamena azalduko dizuet. Eta euskaraz egingo dut. Norbaitek zerbait gero galdetu nahi badu, anak esan duen bezala bukaeran egongo bat hartzitxo bat. Guke kulturan, esan behar dugu gure sailean kultura eta hezkuntza, gastu arruntean, desente dijoala eta gastu arruntean ezin degula zer gutxi aurreztu ez, izan ere, bertan sartzen dira udaleetako elkartek erabiltzen dituzten lokalak, bai ikastetxeetako mantenimenduak, astero, ludoteka, liburutegia, edifizio asko dauzkagu eta horiek mantentzean bakarrekan diru bat juten daia ez, urtean zehar. Eta hori kalkulatu dugu IPC-ko igoerarekin gure aurrekontutan. Zer jaitsi dugun? Jaitsi dugu argiak eta horrelako asunto batzutan kopuru txikiak egia esan, zeren gastu errealera ajustatu dugu ahalik eta gehien, baina ezer gutxi jaitsi da. Gehienak jaitsi duguna da, udalak bultzaturiko jardueran, bai musikan eta antzerkia dantza eta zirkoan. Eguneko 11 musikan eta eguneko 26 antzerkia dantza eta zirkoan. Horrek ez du ere esan nahi aktibitate gutxiagorik egingo ditugunik edo programatuko ditugunik, baina jaitsi bat ikusi da hor. Eta baita ere erakusketa geran, ez? Guain arte zegoen kontratu dugu bat, bukatu zen, eta guain ez dago inungo kontraturik, asmoa da irekitzeko epe bat, baina horrekin nahi da pixka bat, kontratazioak aparte, guk ere herri bezala, herritarrei leku bat ustea hor ere murrizten da aurrekontuaren zati bat. Baina, goi guztietan jaisten den arren, zinean adibidez aurrekontua igo egiten zaigu, zinea digitalizatu egin zen, eta horrek suposatzen du 120ko igoera, ez? Kostatzen zaigona orain udaletxean. Orduan, batetik entzen duguna azkenean beste batera dijoa. Gero, mantentzen duguna, da Iauteritako eta San Juanetako aurrekontuetan. Iaz ja jetxiera bat edukizun, eta aurten mantentzea erabaki dugu. Horrek ez du esan nahi, beti ere ahaleginduko ganik, jaisten, ez? Eta gero baitaren mantentzen dugu, lehen esan dudan bezala, hezkuntzan, ikastetxe publiko naiz pribatuetan, ematen diegun diru laguntzak mantenimendurako dedikatuak direnak. Iaz jetxiera bat edukizun, eta orduan aurten mantentzea erabaki dugu. Eta igoera bat proposatu dugu, bai herriko kulturtaldeen diru laguntzan, eta auzoetako jaietako partidan. Eta pixka bat hori, gero esan, Galardi Haurreskolako konponketarako ere diru bat zatu dugula, aurrikusi dugula, egia esan, barandaila edo pixka zarkituta dago, eta horrek behar du aldaketa ez, aurrakin ari gara, eta horiek ondo zaindu behar ditugu. Orain irigintzan, nik dagokit ere irigintzan, hor helburu zehaz bat eta aurrea eta batzuetan lanean hasi gea, eta helburu zehaz agian ez dira ezagizeko zuzuak eta izaten, baina iruditzen zaigu guk udal gobernu honetatik heldu bertziren gaiak saiak, baina heldu bertzaizkienak. Eta bata da, Etxebarrieta auzoaren berritze planari bide eman bizi lagunekin elkarlanean momentu honetan. Daramagu, hilabete batzuk beraiekin elkarlanean, ez dauka konponbide erresak, egoera dagoen bezala, eta baina beraiekin elkarlanean ari gara, proposamenak egiten, bidea, eta horretan hori izango da bintzat helburutako bat aurten noski ez dela bukatuko, beste legintzaldirako izango dare bai, luze joko duelako, baina hori da gure helburuetako bat irigintzan. Orokorra irigintzan gauza asko dago, asko, baina zehaztearren
gauza. Bestea da, algodonera inguruko errepidearen konponketa lanak, ez dakit danok izautuko duzue, batzuk bai ez, segura eski, bertan edo inguruan bizidarenak izautuko dute, hor algodonera edo hor karrikaldea, Larramendi atzekaldean hor dago errepide zati bat nahiko gaizki dagoena, behan garaje batzu daude, azpian, hor nahiko gauza guztia bezala ez dira erraixak, ez da alako egoeratan, baino bai errepidea konpondu behar da. Bestea, udale eraikinetan autoprotezio planen osaketa, ez dago autoprotezio plana, egin behar da, legeak horrela dio, horrek ere dirukustu badauka eta horri ere ekingo diogu. Bestea, ludoteka berriaren proiektua, baitare, ludoteka dago, ezatuko duzute, Karrika auzoan lokal zaharkitu batean, 20 urte darama lokal hori, alokairuan dago lokal hori, momentu honetan urtean ordaintzen da nahiko, ez da 16.000 euro urte inguru, lokal horretik ez daka obra inoiz ez da egin, oso txikia da, ludoteka bat izateko, baldintzak eta liberean, udalak badaka lokal bat bere jabetzakoa dana, hor Belabi eroski atzekaldean, horretxe berri badago eta horko azpian dagoen lokal bat, momentu honetan ez dana erabiltzen, hori udalarena da, eta proiektu bat badago, 250.000 euroko kostatzen dana hori egitea, lokalaren kostua noski ez da kontatzen, bakarrik hor montatzea. Hor, hau izango da gure inbertsio proposatzen duguna, Udal Gobernuretatik, inbertsio potentena. Euskara Departamentuan aurrekontuak egiterako garaian helburu bat eta nagusi eduki dugu, eta zela nolabait ere euskara hizkuntza bezala bere normalizazioan, urratsak ematen jutea, bai bere erabileran, bere transmisioan eta hizkuntza bezala nolabait ere bere gorpuztean, ez? Horrei begira, jakingo duzue Alduainek parte hartzen dula Guruntzaldeako dinamikan, inguruko beste 6 herriekin batea, eta dinamika horretan, epatu ditudan 3 eremu horien baitan, esparru ezberdinetan, dinamika ezberdinak eramaten ditu aurrera, familia, ikastetxeekin, edo merkataritzan, edo komertzioekin, eta pixkat esparruien kontutan hartuta, esan duten bezala, egitasmo ezberdinak eramaten di aurrera, esateako motivazio saioak gurasoekin aurrei euskara zitzen diezaioten, edo lanbide heziketan ikasten nahi dian ikasleekin lan munduan ere hizkuntzan motivazio hori edo izan dezaten, edo autoeskolekin gidabaimena euskara zatera dezaten ikasle, pixkat mintzalaguna izan diteke beste ekimen bat, ekimen asko egiten dira, eta seguru beste bilera bat beharko grupela hori guztietaz hitz egiteko. Bigarrenik, garrantzi handia ematen diogu euskararen erabilari, baina erabilian izateko ezagutu ere egin behar da hizkuntza, eta horregatikan aurreko urteetan ere bazegoen partida bat euskara ikasi ahal izateko nolako diru laguntza batzuk, eta horretan argi izan dugu ez genula murrizketari plantatuko, eta partida hori bere horretan mantenduko da. Eta aurten euskararen esparruan ere nobedade gisa, jakingo dezute, urriaren 7an aurten Aita Larramendi ikastola antolatuta kilometroen jaialdia edukiko dugula Andoainen, gabiltzaia dagoeneko beraiekin elkarlanean, aspektu guztik eta lantzen, hitzarmen bat ere sinatu genuen beraiekin 2011aren amaieran, pixkat elkarlan hori edo sustatzeari begira, eta zentzu horretan, diru laguntza berezi bat ukitzea edo aurre ikusten genuen, 100.000 euro ingurukoa, nolabait ere, guk ere aportazio hori egiteko euskararen jaialdi horrein. Aipatu kirolarena nahiko eremu ezberdina dela, jakingo ze patronatua izatean, kirolak beak bere aurrekontu propioa kudeatzen duela, kasu honetan hor jartzen duen bezala, 1.200.000 pasatxo euroko aurrekontua izango du, baina kasu honetan urtero beti udalak bere aportazioa egiten du, kasu honetan kultura departamentutik egiten da, eta 580.000 euroko aportazioa izango litzateke. Horiek horrela, aurrera eraman nahi ditugun egitasmoak, alde batetik egongo litzateke euskara nahi patu deten bezala, kirolean ere
buruntzalde mailan hitzarmen bat sinatuta daukagu, kasu honetan 4 herrien artean, eta gure apustua da horrekin jarraitzea, besteak beste ikusten dugulako onura dakazkela batez ere erabiltzaileei, ez? Nolabait albidetzen dulako mugimendu hori herri horien artean, eta batez ere nietako piztina horrenduan eukita, udaran dane gustatzen zaigun kontu bat izaten da. Bigarrenik, Arrate pilotalekuan bekaldean gimnasio eremu bat egokitu da dagoeneko, hor pasaden urtean makina berriak ekarri zianak lurralde kiroldegira, bigarren eskukoak zianak, baina ordura arte zeudenak, baina desente kalidade zobegoak, eta ordura arte zeudenak Arrate pilotalekuan bekaldera eramailea, eta egokitu dalako gimnasio moduko bat, bai Arrate pilotalekuan dauden elkartentzako, pelota, zestakoentzako, txirrindularientzako, erabilgarria izango da ere bai, gainerako kirol elkarteentzako eta inkluso egutegi batean kokatuz gero ere, eskatzen duen edo zeinentzako. Bestalde, kirol elkartekin elkarlanean, alamoduko kirol jaialdi baten antolaketa edo egin nahi da, iaz 2010an lehenengo aldiz kirol gala ospatu zen andoainen, iaz elkartekin eukiben ditun hartua harreman batzuetan, zen gero patronatuak hartu zuen erabakizan zen gala momentuz bertan bera uztea, eta nolako erreflexioaldi bat zabaltzea kirol elkartekin, zer nolako jaialdi edo negenun erabakitzeko. Momentu honetan, hartu emanetan erik eta ideia bada urte honetan kirol jaialdi moduko bat edo antolatzea. Eta bukatzeko, beste guztietan ere aipatu dugun bezala, kirol elkartei diru laguntzak mantentzeko apustu egin dugu, benetan sinesten dugulako, beraiek egiten duten aportazioan,